Otor 2. Arnold, osondo ari zara. Zuk uste? Bai, kezkurnek esan digu urrengo landu behar dugun gaia hau dela. Zer gertatzen zaie jaten ditugun jakiei? Ederki, eta nik zer egin dut ba? Ahoa erabili, mastekatu. Hoixe da digestioaren lehen urratsa. Bai, bai, badakigu Dorotian. Baina Arnold ez da janaria mastekatzen ari, txiklea baizik. Txiklea? Bai, 2:24 dara matza horretan. Beste 6:56 eta eskolako txikle mastekatzen marka utxiko du. Baina Wanda, ba aldu zer ikusirik txiklea mastekatzeak digestioarekin. Ez, baina txikle mastekatze marka usten duen lehenak, bizarrera irabaziko ditu mendipar... Ea ulertu dudan, Arnoldek munduko txangorik azkarren, belturgarrien eta zirradagarrien horretan hartu nahi du parte? Oh, egunon, umeak! Hora hemen gure digestio aparatu berria! Ja! Juhu! Ea, horren asko zobeta! Ikasgaian sartzen zen hori? Nik beti esan dudan lez, esterik gabe digestiorik ez. Eta nik beti esan dudan lez... Mastekatu gabe doako sarrerarik ez. Tira Arnold, mastekatu. Beturrik gabe. Guanda, zera, uste dut, irentxe egin dudala. Barregarria oso, txantxetan ez da, esana. Arnold, nola diteke? Guanda, zera... Mendi parkera gindoa zen elkarrekin. Ez zenuen ba, proposiren txiko, ez da? Ez, ez, nahuela, esan dizut ez dudala sekula ezer irabazi. Inoiz ez esan sekula. Esan zea. Oh, tira, Arnold, ondo da. Txangai, etorain amaitu da dena. Ez, Wanda, hasi besterik ez egin. Hasi zer? Gure urrengo kanpoekintza. Kanpoekintza? Kanpoekintza? Gustura joango nintzateke kanpoekintzara, baina sentsazioa arraroa daukat. Zera, jada ondatu dioteguna Wandari, eta enuke nahi beste inorena ondatzeri. Ederki, Arnold, legi esan voluntario bat behar nuen eskolan geratzeko. Eskolan geratzeko? Ea, guazen! Bai! Neu geratuko naiz! Eskerrik asko, Ar... Itxaron, honegia egia izateko, zein da amarrua? Ona ordezko irakaslea. Muski? Oi, okerragoa izan ziteke. Kanpoekintza haientzat eta gaztalitxarkeriak niretzat. Une batetik bestera biatuko gara. Ez dut ulertzen, ez alde nuen aztertu behar zegertatzen zaien jakiei jan ostean. Egia, nora arraio goaz? Ez urrutira aurrak, ez oso urrutira. Ea aurrera! Oi! Ai! Zer dira gauza erraldoi zuri hoie? Autobus birrintzailea morratuak direla esango nukenik. Egia esan, Ralfi, janari birrintzaile erraldoiak dira. Itxaron, hori janaria bada? Arbelik egiantzeko enean gabiltza. Edo norbaiten ahoan! Bingo! Baina ez edo noren ahoan. Antzik ematen diozue? Arnold enean! Arraioa, ez da inorra geri hemen. Nora joan ote dira? Beno... Arnold barreneko bira astera doa. Mundu osoko txangorik basatien, beldurgarrien eta irraragarriena. Iuhu! Aurrak, ongi etorri esofagora. Esparragora? Ez, Carlos, esofagora. Jakiak irentzi ostean, horra joaten dira aurrena. Ah! Andereño, zertan ari zara? Arnolden digestio aparatuak gidatuko du aurrerantzean. Ia da digestioaren urrengo urratsa. Benetan zorazia garria. Gutxi barru Arnolden urtailean pausatuko gara.
Mila esker digestio hegaldietan bidaiatzeagatik. Edo norratxetzeko moduko tripa festa. Badakit, olibak jaten hautsiko dut eskolako marka. Eta, zergatik ez? Eskolako marka guztien liburua. Olibak jaten 1978. Urtaile hondakina. Arnolek itxaslabara rosak ditu. Ralfi, urdailaren hormak dira. Arkaitz bat horra hurrean. Antzeko zerbait sentituko zuten Europarrek Amerikara iritsi zirenean lehenengo aldi. Aztu kontzoiek, hormak mugitzen ari dira. Eldu ondo aurrak! Banekien harriak gogoko zituela Arnolek, baina ez bat irensteko gaizenik. Hori ez da harria, Arnolen txiklea baizik. Hori, ez da urruti bilgi. Nire irudipen utza da, ala janaria eta edariak gain bada beste zerbait hor kanpoan. Dena delakoa dela autobusa jaten ari da. Ah, lasai, urdaileko azidoak besterik ez dira. Urdaileko azidoak? Digestio batuan, gauzak xeatzea dugu helburu. Janarien lehen gaiekin hasten gara. Ahoan ezartzen ditugu. Eta hortzik zorrotzen ez baliaturik, eotu, txikitu eta zanpatu egiten ditugu irentxia alizateko. Gero, esotago irentzbidera bultzatzen dugu janaria urdail zentralerantz. Urrengo, azidoak eta bestelako produktu kimikoak erantzten dizkiogu, janaria xeatu, desegin eta likido bihurtzeko. Horra besteak beste digestio batuan dauzkagun zereginetako batzu. Arraioa! Digestioari dagokionean, Arnolek ez du denbora alferrik altzen. Oraindik asko ikusi behar duzue. Honek ez badu txunditzen, ez du ezer txundituko. Zenbat gehiago muski? Beste bat gehiago, eta babes poltsikoan sarturiko idazlumen eskola marka hautsiko dut oraingoan. Ah! Ai! Zer da hori? Arnold gizara joa, dirudien ez zulo bat dauka urdailean. Ez da zulo bat, Kisa. Balbula bat baizik. Ez dene harrera dara manatea da, nola baitesatearen. Bai, begira, irentxia indu txiklea. Aizu, zergatik ez du liseritu txiklea? Janari batzuk trinkoegiak direlako desegiteko eta urtzeko. Autobusak esate baterako, ez da? Modu bakarra dako hori jakiteko. Boazen! Ongi etorri esteme harrera, digestioaren urrengo urratxera. Ez dut ulertzen. Ze gertatzen zaio janariari desegin eta digeritu ondoren. Zer gehiago falta da? Beti esan ohi dudan lehen, Ralfi, digestioak ez dakar banaketa. Murgil egiteko prest? Arnolen urin gastrikoetan esan nahi duzu? Ni ez behintzat. Benekien asko urin gastrikoetan murgiltzeko urpeko jantziak zeuzkanik? Hau bai sekulakoa. Begira, horra txiklea. Bere ala itzuliko nahi. Haizue, begira haue. Kaktus antzeko landare hauetan ari da desagertzen digeritutako janaria. Este diloskak dira. Itzela! Pelakiek ura bezala zurrupatzen dute janaria. Baina, non sartu da? Hemen digestio batuan, banatu egiten dugu digeritutakoa. Este meharreko biloskek, janariaren elikagaiak zurrupatzen dituztenean, elikagaiak odol korrontera aldatzen dira. Eta odol korronteak banatzen ditu elikagaiak gorputz osoan zehar. Digestio batuaren helburua baita, energia bilakatzea... janaria! Ulertzen dut, pizza banatzaileek pizzak bezala, odol korronteak energia banatzen du. Eta energia zari garelarik non da Wanda? Wanda! Jona geri! Wanda, non sartu zara, Wanda! Este mehar osoa zeharkatu dugu. Eta ez dago arrastorik. Horra hor!